Egoeraz ari garenean, antzezpenaren une zehatz batean, testua zein ekintza ulertzeko behar-beharrezkoak diren datuak emango dizkigun elementuaz ari gara. Hitzezko mezuak ez du ezer adierazten, ez badugu ezagutzen dagokion testu ingurua. Esaterako, antzezlanetan eskena batek zentzua izango du antzezpenaren, zehaztasunaren eta egoeraren arabera. Egoera bat deskribatzea, une zehatz batean, pertsonaien arteko harreman guztien argazkia ateratzea litzateke. Hau da, gertakariak gelditzea eta kuadro bakoitza deskribatzea. Honaino teoria, ekin diezaiogun praktikari. Gure aktorei esango diet zer ikusi nahi dugun. Ikusi nahi dugu jantzi denda baten erakusleioa. Orain, ikusi nahi dugu okindegi bat. Orain, ikusi nahi dugu lasterketa bat. Orain, ikusi nahi dugu magnetofoi bat. Jarrai dezagun egoerak osatzen. Orain postalak irudikatuko ditugu. Esaterako, gabonetakoa. Edo zergatik ez, Valentin Deunaren egunekoa. Gure aktoreetako bakoitza ekintza bat burutzen harrapatu dugu. Ea asmatzen duzuen zertan ari den azpititulua agertu aurretik. Eta esango banizue museo bat eratzerik badagoela hementxe bertan? Ez didazue sinisten, ezta? Ikusi, ikusi zuen begiekin. Venus. Diskoboloa. David. Hainbat buru, hainbat aburu dei geniezaioke ondoko ariketari. Izan ere, aktoreak banan-banan sartuko dira eta bakoitzari agindu bera emango diogu. Ohea egin dezala alegia. Baietz denek ezberdin egin. Ekin. Mugitzen hasi garenez, osa ditzagun sekuentziak. Entzun, zuetako bakoitzak sekuentzia oso bat antzeztuko du isilean. Aurrera lehenengoa. Jan, ordaindu, jantzi eta alde egin.
Bigarrena. Komunean sartu, frakak erantzi, eseri, ipurdia garbitu, frakak jantzi eta alde egin. Hirugarrena. Motxilatik lo zakua atera, zabaldu, sartu eta lo hartu. Binaka jarri. Bat nagusia eta bestea zerbitzaria izango zarete. Zerbitzariak nagusiak zer nahi duen asmatuko du eta bitartekoak jarriko. Aurrera lehenengoa. Nik esango dizuet zer egin eta zuen kontura ekintza hori zertarako egiten duzuen irudikatzea. Ea ba, prest, eseri. Ara, lehenengoa telebista ikusteko eseri da. Bigarrena, lagun bati itxaroteko. Hirugarrena, irakurtzeko. Eta laugarrena, yoga egiteko. Kuadroek ere bere historiotsua izan dezakete. Jar diezaiegun bada, kuadroetako pertsonaiei bizitasun pixka bat. Horra hor, mahai bat eta aulkia. Ikus ditzagun baso bat ur edateko modu ezberdinak. Ekin, lagunok. Azken ariketa burutuko dugu orain. Aktoreetako batek ekintza bat proposatuko du. Ondoren, beste aktore batek aurrekoak egindakoari ekintza berri bat lotuko dio. Hurrengoak beste bat eta horrela aspertu arte.